Twitchen eta vale. Vale. Eta nahi duzunean zuk sartu. Vale. Aurrera ordunea, zitu bai, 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 negatik bai. Venga, aurrera. Ai, elkarri maite zaitu desatea, noiz bihurtu da. Bueno, eta orain bai, goizeko maikako egutxi, eta mentxe zuzen zuzenean, Twitch bidez, eta seguro irratia bidez, sustatuko Luistxorekin gaude, kaixo, Luistxo? Bai, kaixo, olatz. Azkenengo egunetan, anaitzerekin egin ditugu zuzeneko hauek, eta etzaite garaiz akordatu abisatzea letrero aldatzeko, orduan, ez dakit, benetan, bueno, laguntzaile bat dukatorratzean, ez dakit jartzen duen Olatzetxe Berria edo Anaitz Jauregi. Baina, bueno, segura irratiko, primerako profesionalekin, hemen gaude Twitchen, eta gero erdi profesional bat sartu da, segura irratian ere bai, teknologia zitze egitera. Primeran, Luistxo, ekipo bolite itxen dugu, ez da ostegunetan. Bueno, alde bat etik. Eureko borroi tamarra seguro ondo da. Hoxe. Bueno, Luistxo, gaur hasi behar deu, bueno, aste honetan bolo-bolo ibilidan notizi batekin, ez da? Oin dela 20 urte, ba, gurea zan egunkarie itxi zigurelako? Ba, bai, eta erakutsiko dizuet gauza bat. Interneteko partekatzea egingo dut, pantailarena. Vale. Eta deskribatuko dugu irratiako ere zertan ari garen. Eta hementxe sustatun sartu gara. Bai. Garbi ikusten dugu, bai. Eta sustatu dauka gauza bat praktikoa, artxiboa. Vale. Eta artxiboan gaude 2001-eraino. Hau da, 22 urte beteko ditu azaroan, eta duela 20 urteko gauzak ere hemen daude. Bai. 2003-ra joan, otsailera joan. Haze interesgarria, nik ez nuken honen berri, behitu? Ba, gauzatxo ba, eta zer daukagu 2003-ko otsailean, ba, bueno, hogeitik aurrera egunkaria kasua. Vale. Gaur egungo artxiboa bisuala da, zer liste bakoitzarekin argazki bat ere badago, baina ondiala 20 urte sustatu eta neurri handi batean interneteko parte asko testualak ziren. YouTube ere etzan existitzen eta irudiak ere karga txikikoak izan behar zidan modemaren bitartez eta transmititzen zalako eta hola. Eta bueno, pues, baina hau existitzen zen, eta etxegoen euskarazko beste baliabide asko, eta orduan hemen adibidez albistea, lehenengo idatzi genuena egunkariak Guardia Zibilak hartuta eta hainbat lagun atxilotuta. Hemen klikatzen dut eta badator orduko albiste hura, gero berriztu genuena azken orduko batzuekin arratsaldean, azkenekien lehenengo orduetan egunkari iste zan, edo zer gertatze zan ere, eta azpian, eguneraketak eta dana alakoak, eta azpian dago erantzun zerrenda bat, ba, tremendoa. Gaur egunean jente gutxik erantzuten du sustatun, hori da egia. Eta horren arrazoietako bada, bueno, batetiko iturak eta olare aldatu dira, erantzunetan anonimotasuna eta zakarkeria asko ahonditu da, baina aparte ere, euskarazko interneteko panorama asko sanitzagoa da, eta orduan gauzak gutxi zeuden. Egunkariak berak, euskaldunen egunkariak berak, batzaukagu egune bat, baina itxin zuten goiz hartan ere, etzegoenan protesta egiterik, etzegoen Twitter, WhatsAppik ez geneukan, mugikorretatik ezan internetera sartzen bat, eta ba sustatun alako albiste erantzunak eta hola da, ba, kriston pikoa izan. Ordura arteko egunik pikoa izan zan, erabilpenean, eta geroztik ere, ba, jente gehiena sartu zan eguna, ba, segurazki hori izan daiteke. Markatu, Luistxo, bertan egon zinen zu, oindala hori urte bertan zinen, sustatun zinen?
Bai. Nik gogoratzen duzu. Nik idatzi nuen albiste hau eta honetatik aurrera, bueno, berriro ere hilabeteko albistaria begiratuta, ba egunkariaren webguneare presentatua, kontseiluaren manifestazio deialdea, nazioartean oihartzun eskasa izeneko artikulu bat, sarean ere egunero info izeneko gauza sortu zala biharamunean, egunero kioskoetan, itxiraren lehenengo eguna, haina izarrepaso bat egiten Twitchetik erakusten ari garena, artxibo hori. Orduan, adibidez, egunero delako haren artxiboa ez dago sarean ere momentu honetan, eta erreakzioak eta ongo bazinan ere beste toki batzuetan desagertuta daude, baina guk sustatuko hitzak egin du gauza bat ondo eta da bere artxiboa gorde. Eta gauza interesgarriak ere badaude, aber aurkitzen dudan artikulu bat bereziki, gogoan ditugu askok nola irten zan Martxelo Otamendi espetxetik eta tortura deklaratu zuen, orduan Martxelo Otamendik tortura bai estatu espetxetik irten denan hori gauean idatzi nuela ere gogoratzen naiz. Bernardo Atxagaren garai baten bukaera izeneko artikulu bat ere hemen daukatau egunero delakoan publikatu zan, baina niri impresioa handia egin zidan, eta hemen dago, eta bueno, irakurri daiteke, errepaso bat egin daiteke erreakzioa zer izan izantzan, gero egunkariaren kasuak iraun zuen gehiago ere, dakigun bezala, epaiketa asko luzatu zan, beste kasu sumario ekonomiko bat ireki zuten, da bueno, hori ere urteetan kontatzen joan gara. Baina, bueno, begiratu daiteke, bai, orain erakusten ari naizen hilabete hau, eta baita ere, ze izan zan orduko martxoa ere, eta klikatzen baldin badut martxoan, ba, bueno, beste albiste batzuk ere badaude, baina egunkaria itxita aurreko helburu aldizkaria, egunkariaren alde egunkiko zazik. Jarretzen zuen, albiste. Bai, alako albistegi, larrialdiko albistegi bat bihurtu genuen, neurri batean, informatzen, sarean, beste hainbat ekimen ere gontzian noski, elkartasunezkoak geldituko dut, elkartasunezkoak egunkariarekin, baina guk egin genuena, gauza bat behintzat, oraindik ere balioa duena, eta da artxibo hori hor dagoela. Eta, bueno, ba, sustaturen balioetako da, 21 urte zaharrak gara, soildu zaigu, eta urdindu zaigu burua batzuei, gizonezkoei, behintzat. Eta behintzat, artxibo bat horre egotea importantea dela iruditzen zait. Askotan, gero, seguraski, joan ezkero albiste horietara, egunkariari buruz, edo ekimen bat sortu da hanenan, klikatzen baduzu albistean bertan dauden loturetan, inora ere txara iritsiko. Daukagu ohitura, bueno, gertatu da desitxuratu indala interneteko iragana. Orain dela 20 urteko loturak edo albisteek ez dute irauten lehengo toki berean, hemen bai, alegin hori egin izan dugu, dominioa eta aldatu da, orduan sustatu.com/ ez dakize elbide izango zen, orain .eus izeneko elbidetara aldatu da, baina orduko elbide hortxe daude, eta, bueno, beste baten ere gogoratu beharko dira, 25. urte urrenean, edo tokatzen denean gogoratu beharko aldin bada, ba gogoratuko dugu. Bai, sekulako altxorra daukezu hor, Bai, ala uste dut. Orduan, lehen esan dizut, orduan, orain baino garrantzitsuagoak ginen, nola bait, gauza gutxi zeuden sarean, etzan irratitik emititzen, irratia emititzen saretik adibidez, segure irratiaren webgunea egiten den bezala, edo Twitch bezalako gauza bat zuzeneko agerpen bat telebistan, holakorik etzegoen, eta webguneak ere, albisteak ematen euskaraz, ba gutxi batzuk, bat artxiboa ondiena zekana, albiste gehien ematen zuena, egunkaria berazan, eta ikin zuten. Eta, bueno, geratu zan sustatu, eta gero, zorionez, orain txikiagoa baldin bagara, da asko albistegi eta
informazio iturri gehiago dagoelako euskaraz internet. Oso ondo, Luis Jo. Bueno, ba, kontu galde batera utzi, eta bagoaz beste, bueno, ba, orrialde berri bat aurkeztuko diguzu, ez da? Marufai. Marufai. Hola, bai, izan da hola da, idazten da Marofi, MARROFY. Eta, bueno, iragarpena ikusi genuen, probatu genuen, eta hori ere, sartuko gara. Adimen artifizialaren gaiarekin zer ikusi duen gauza da, esplikatzeagatik. Bueno, modan dagoen kontua da, Igaz, batez ere oso modan jarri zen, batez ere hasieran irudi gintza, nola irudiak, nola sortzen ziren, hemen ere aurkeztu genituen, saiotxo honetan, gero testu sorkuntzarekin ere bai hola txateo sistema batzuk, hola gauza galdetzen diozu eta makinak edo zer erantzuten dizu, hori ere modan jarri da. Eta, baina hemen garatzaile batek, berak esaten du, adimen artifiziala erabiliz, milioika abestiren musikarekin elikatuz, lortu duena da musika antzeko gomendio makina bat. Eta hori omen da, ordan sartuko naiz, honetan ere, berriro partekatuko dugu pantaila, eta kaso audioarekin ere sartuko gara, a ber, nola gabiltzan, bueno, lehenengo berriro ere sustatuko albistea erakutsiko dut, nola, bueno, hor dago, izenarekin aklaratu estanak, sustatu dira joan eta portan ez badago bihar norriareko da. Eta sartuko naiz Marufai, Marujita Díaz. Bai, ez que... Marufai delako honetan, eta, a ber, leheno, maitasuna tabu, Janus Lester Zebilen hor kantari, ez da? Ba, egiten duena da, abesti bat ematen diozu, eta euskarazko abestiakin nahi guri funtzionatu izan digu, oseak, horrekin seiatuko nahiz, maitasuna tabu, eta ustez horren antza, edo doinua daukan zerbait, gomendatu behar digu. Venga, ba. Funtzionatuko aldu. Bueno. A ber, buen komprobatuko dugu. Maitasuna dago. Gertu da, maitasuna dago. Ui, nire nahi zausartuko kantatzen. Bueno, gaur berdin dio, abestutare, euria idu, oseak asko pilio ez txartuko. Bilak, ez, eiba, zerbait gaizki bilida. Ez da, o. De Montre. A ber, berriro emango diot. Ez dela beste kantu batekin probatze badaukigu, A ber. Hortxe badijo. Ez dakit. Ez da bil. A ber, saietu gara ez jotak ez utagar. Venga, a ber. Eibar, nire herriko talde eta... Hombre, haundie. Hauek ere veteranoak, Bai, berrin dia, baino alare, bueno, punta-puntan. Hauek melena espaldi galuzuten, batzuek. Bueno, honek eman digu, orduan, jotak, Vale. A ber, soinua pasatzen da nortik. Bueno. Vale. Hau, originala da. Hori da. Stop. Eta gero zerrenda luze atera digu antzekotasunekin, Eta, ui, telefonoa, baina isilduko du, zein da bildegika. Isilduari. Bueno, improvisatzen hemen, ikusi ezagun. Zeneko kontu, a ber. Everything is changing, Tipler. Venga. Inglesesko bat dien, bango dios, gero españolesko tentula batzuk ere bau, A ber zer da nau. Bueno. Bueno. A ver. Oke, punk gehiago igual heavy baño, ¿está? Hasieran gehiago ematezun esan behar da, Hasieranen kantu, Iruitu zait gehiago zala punkarra heavy metaleroa baño. Beste bat emango dinote, A ver, rutina, delirio taldearena. Bueno, suposatzen da dala tresunak ezagutze, musika ezagutzeko, eta deskubritzeko. A ber, rutina hau zelakoa dan. Bueno, erritmo azkarrak, ez dira zutaga. Eta gehiago... Uste dut punk estilo bat dagoela... Horratzen, ez da? Ez, bai. Bai da punk, gehiago, hau, estilo hau, bai. Bueno, orduan, moztuko dut, hau.
Bueno, baina interesgarri da, eh? Probatzen joteko, eta zuk esan dezuna, azken finean ezagutzeko baitare bat alde gehiago, eta... Bai, baina, bueno, ez dakite demostrazionek zer balio izan duen, demostratzeko akaso sutagar punk talde bat dela. Bueno, gaizkir lukete hartuko. minik ez dio emango, inori, metalero zar bat, baina, bueno, polemika horiek ere uste du diala, oinala, hoi urte baino zaharra okoak, ni estilo bateko gara izatea zubestekoa, uste dut, eh? Uh-huh. Eta, bueno, ba, behintzat ez da agertu folk irlandesa, ez da, behintzat ez dola pikat, gitarra azeleratu batzuk agertu zizkigu. Okay. Oso ondo, Luixo, ba, eskerrik asko, gaur ere, eh? Hauek jakinerazteagatik, eta datorrenean gehiago. Hori da, eh? Iraganari begiratu diogu eta etorkizuneko adimen artifizialari. Hola funtzionatu digu, baina bueno, hori. Earki Luixo, ondo izan. Agur. Aio. Thank you.